Liburua falta dut. Non da liburua? Mai gainean da. Maien gainean? Ez da hau. Euskal liburua behar dut. Beraz, zaku barnean da. Maipean. Maipean. Bai, egia da. Orain, non dira arkatzak? Arkatz-untzia bulegoa aintzinean da. Bulegoa aintzinean? Nun? Ez da han. Ara, alkigibelean amens. Alkigibelean. Hora, hemen da. Zu gordea hain txegur? Bai, kuku gordeka ari gara. Bambagale, Gipuzkoa